Baina. Tira. Baina zer da? Musika? Baina, nondik nora musika honi deitu, Txiribiton? Mesedez, hau zarta besterik ez duen eta. Zer? Bai, Txiribiton, bazekiat, orkestra hundietan, badagoela beti musikari bat edo bi bomboa jotzen dutenak. Baina horiek ez ditek nahi dutena hitzetik hortzera jotzen, horiek beti doinu bati eta erritmo bati ondolotuta, jotzen dituzte beharrezkoak gauzak, ez bururatzen zaizkienak. Zer? Pintxo zela jotzen aritzena. Burrun bari dira pintxo zela, Txiribito. Tira. Zer? Nik? Kantat? No, ondo zeok. Nahi baduk, kantatuko diat. Eta egia esan, hori esan berra dago, maitasuna dagoenean, dozin tresnak balio du musika jotzeko. Beraz, emaidak tonoa, ea? Hor, pintxo, ondo, dira. Bai. Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra data. Pintxo. Zabete, xo, mesedez. Xo, ixo. Kontxo. Gure pintxo gizara joa seko utzi duzu ebion artean. Azen olako burrun ba. Kontuse. Ni musikari handia naiz, orkestrako musikaririk. Garrantzitsuena. Bai. Tiramirri izan adi apala behingoatik. Eta utzi gaitzak Txiribiton eta biok lanean gustorasko. Horrein arte ari ginen. Bikote bat osatzen ari ginen bombo eta ahotsarentzat. Aizue, ez duzue konparatuko Txiribitonek atabalandi horri ateratzen dion soinua, eta nire txindaten bitartez lortzen dudan doinu liluragarria! Bai, Mirri, Txiribiton eta biok oso ondo ari ginen ietorri arte eta entseguak era bat txikitu arte. Txiribitonen bomboak ematen dik hipopotamoren puskerra. Artista dela! Iez aiz artista, iez puskarrista.
disputan. Oi. Bai, neska, betikoa. Batek bat esaten badu, besteak berriz bestea. Oraingo honetan, Txiribitonek bomboa jo nahi du, eta besteak berriz txindatak eta ez dago batera biak ekartzerik. Ez? Ez. Ba, nik biak batera jotzen ditut. Aizu, gauza bat bururatzen ari zait. Zuk baldakizu isiar posible den pintxo bombo eta txindetakin batera jotzea? Izango ez da, ba? Bai. Nik biak batera jotzen ditu dela. Hori ez da posible, Hori Mozarrek bakarrik daki egiten. Nor da, Moxar? Ez duzu Mozart ezagutzen? Ez? Zuek ez duzu Mozart ezagutzen? Baina, gure herriko bandako zuzendaria, Zuberren lengusua baboli alakoak. Ba, Moxarrek biak batera joko ditu, baina nik ere bai. Nik ere biak batera jotzen ditut, badakizuen nola? Nola? Bai, alde batetik, bomboa jotzen dut, eta beste alde batetik, txindatak, panderoa jotzen dut, alegia. Noski. Bai, Txiribito, nahi duzunean erakutsiko dizut. Baina dena den gaurkuan, beste zeregin garrantzitsu bat badaukagu. Hor, inguru honetan lagun batzuk topatu ditut, eta pintxo abestu behar dugu beraien laguntzaz, bomboak eta txindatak bazterrero utzita. Arrazoi guztia dute. Orain arte nahikoa sufritu behar izan dute zarata eta burrumba hauekin aurtsuak, beraz merezi dute pintxo behar bezala entzutea. Ondo zaindu itzazu, nire lagunak dira eta sartu daitezela. Bai, noski. Oi, ze aur moñoñoak! Oi, egen hor diren. Zu nor zara? Itxaso, Itxaso! Eta nongo zara? azpeitiku, Azpeindiku. Eta zenbat urte dituzu? lau, Lau. Zenbat urte dira lau? Zenbat dira lau? Ah, bai. Hola. Hola, lau. Eta zeiten duzu bizitzan? Ikasiten duzu? Zer? lanak, Dana. Ikasi mirrik bezala. Itxaso, Azpeitiku, lau urte! Eta besti neskatu hau nor da? olatz, Olatz, nongoa da Olatz? azpeitiku, Azpeitiku. Eta nola etorri zera Azpeititik Azkoitiraino, oinez? Nola? Tortolikan egan? Patinean, akaso. Nola etorri zera, kotxean, barrebusean? kotxean, Kotxean. Eta nor gidatu du kotxea, zeuk? Ez, nor gidatu du? Ez da oroitzen oso iluna zegoenta, ez? Edo goiza zan. boizan, Gero pentsatuko du eta ikusiko dugu zein datorren ondoren. Oi! Eta hau zein da? aiora, Zuk zea bestu behar duzu orain. Tango bat? Zer ba? pintxo, Akordatzen da zea bestu behar duen. Eta urteak zen dituzu? lau, Eta nongo zena? azpeitikoa, Aizu zen monotonia, ez da? Aiora eta zein daukagu berriz? Eta ondoren zein da? leire, Leire. Leire ere Azpeitikoa da? ez, Nongoa zera ba? azpeitiko, Ez da Azpeitikoa, baizik eta Azpeitiko, baina Azpeitiko zer lekutakoa? batu zurikuen, Botu zurikoa, noski. Eta zenbat urte dituzu? lau, Ikusten duzu, denak azpeitiarrak gehienak bintzat, eta 4 urtekoa. Pintxo kantatzen badakizu? Bai. Tira, baina orain Itxaso. Aizue, galdera bat. Aspertiar guztiek 4 urte dituzte? Ez, birri, ez. Baspare. Orduan, zuek ere lagundu pintxo abesten, baina beraiek erki iten dute ikusiko duzue. Musika! pintxo, gure txakurra da, pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra da, pintxo, bere izena du. Txuri betxarra da, Ez du koska egiten.
jairu. Hemen datoz gure gurasoak. Mila esker Txiribiton gure gurasoak ekartzeagatik. Ongi etorri denak, ongi etorri. Mila esker. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo. Kaixo, Nortzu zarete zuek? ilargina, Eta? ama begonia, Eta nondik zatozte zuek? azpetitik. Eta gaurkoan irabazteko asmotan etorriko zarete noski. Bai, Baina lehen zuk gurekin kontutxo batzuk esan dituzu eta kontutxo horiek orain entzungo ditugu. nire ama da erresilkue, petue, eta bere baserriak izena du Zabaleta. Zea egiten du, iruretan emate gaitu, eta gero astea puntorako ziten. Iten, dama bat aidagoan iten, zea, makila bat dula, zean bizkarre aldian, gero txorille, eta beti otegea alai. Eta gero gabonetan baita ere ite deu, parre asko urtero. Eta gero lehengoko nire aizpek hainitzek intzun pastilin hartu, eta gero mantelin hau. Eta amak esan ziren, hori ez da iten hainitze. Nire osaba apalantza korrikalaria eta nire amak batzutan egiten du, iten du, zea, gure bila jutean eskola batzutan behan du jutealako, eta bestetan dendak izteielako batzutan, da olako gauzetan iteitu eta bar da bar. Orduan, Begoña, kirolain beharra tokatzen zaizu, ez? Batetik bestea zabiltzanen presaka. Gutxi. Gutxi. Bueno, baixiri zaitezte, eskarrik asko etortzagatik. Bueno, badugu beste bikotetxe bat eta ohartu bazarete hemen beran dagoen honek izugarrizko begiak ditu. Nik begi horiekin izugarri ikusiko nuke. Nortzu zerate zuek? Udan eta nire atzeko nire aita da. Eta zure aitak badu izenik? Juan Carlos, Eta nondik etorri zarete? askoititik. Eta zuke kontu txiki batzuk esan dituzu lehen, ezta? Ba, entzun ditzagun. Nire aitak ez dakizelan egiten duen. Nire aitak taierrean egiten du lan asko baina ez naiz gogoratzen. Goenkale ikustea, pedorikoa ikustea, eta paseatzea. Nire aitarakin parra egiten di, porque parra gure eman ditelako. Porque txorakariak egiten dituztelako. Nire amak nire aitari erritu egiten dio eta nire bai. Enteratzen den bat hemen, ezta? Hau egin dala bide enteratzea. Bai, ezta? Bueno, bai, xeri zaitezte, eh? Bai, eskerrik asko. Tita batean. Segi joko da. Kaixo, bikote! Bueno, hone dauke raspa urpegi bat, baina izugarrizkoa, Bitxo xamarra izango da, ezta? Nik uste bat. Bai, ez? Bueno, nondik etorri zareten esan behar diguzu lehenik eta behin? Azpeititik, Eta izenak? Luis eta Inigo, Luis, ze kontu esan dizkiguzu? Aituk alditeu? Ja, nire atxe erdikalin ditu lana, da saltzaile hona da batzutan parro pisketitet, zera txiste pila kontatzitu. Da zenengo txistie marrano xamarra zen.
arrantzale bat arrantzura juteala eta inorrez barkoik ez da hola alde menin, da kaka hori tortzea hola eta iskina batea juteala, kaka itula eta ero ipurtitiken bideot pasatzeitula, uretan busti nahien da barkoen iskini jo eta bietza txupaite ditula. Atxei futbola uste zego eta errealan zale da eta erreala gaskio hil da azarraitea batzutan. Zuri arrantza gustatzen altzaizu? Ez, arrantza ez. Orduan zuetzinen arrantzale hori ez da? Bestelako arrantza bai hori ez. Bai, bueno, baixeri zaitezte. Eskerrik asko. Eta orain ongi dakizu ezerren garaia den ez da? Zutitu aurrak eta himnoa abestuko dugu. Gizon jator ta alaia omen da ta azpeitiarra dan ezinigo deitzen da pozik etorrira guraso dromora pozik etorrira guraso dromora Azkoitiko Juan Carlos dugu hemen ez dakit pozik edo urduri dagoen pozik etorrira guraso dromora pozik etorrira Begoñaren deitura apalantza korrika baote duan aiaren antza pozik etorrira guraso dromora pozik etorrira guraso dromora Ba, astera dijoa guraso dromoa izue, ezin da salatu, Bagoaz galderak. Batzuetan gurasoek kanpoko ipuinen eta pertsonaien izenak erdaraz besterik ez dakizkite. Esate baterako, ipuinetako zein pertsonaia da behatz lodia bezain txikia. Erpurutxo, ingurutxo, ala burusoiltxo. Burusoiltxo. Ez, burusoiltxo potolo xamarra bai, baino txikia ez da. Zuk baltzenekien erantzuna. Ta zein zen ba? Erpurutxo, ingurutxo, ala burusoiltxo? Erpurutxo. Bai, hoixe... Banoa, bigarren galdera, badira aukera gehiago. Beste pertsonai hauek berriz urdinak dira eta buruan kapeltxuri bana daramate. Zeintzuk dira? Pitikiak, potxokiak, ala punkiak? Potxokiak. Potxokiak dira, bai, hemen argitxoari. Udane, hemen argitxoari, lehendabiziko argitxoari. Oso ondo. Ja, urolako aurrak eta gurasoak maiz urbiltzen omen zarete Donosti aldera, hori entzun dut. Eta Kontxan nola egiten duzu zuek igari joaten zaretenean? Ba, oso ondo egiten duzu igeri, Esango aldiguzu zein animalia mota egin den famatu azken hilabete hauetan bertako badian ikus daitekelako. Balea, izurdea, ala hartza. Balea. Ez, balea akuariumean ezurrak bai, baino izurdea zen zuzena. Zuek ikusten aldituzue indio eta bakeroen pelikulak? Ziur? Eta gogoan alduzue nola egiten duten indioek filmetan? Hau da indio pila daukaguna hemen. Eta gogoan alduzue zein zen euskal abesti ezagun batek aipatzen zuen indio txikiaren izena. John Smith, John Kepa, ala John Brown? John Brown. John Brown indio txiki bat zen, bai, oso ondo. Zuri, ja, Udane, marrazki bizidunetako filmak gustatzen altzaizkizu? Bai, ez da, niri ere, bai. Bada, kalabazaren irudia euskerazko marrazki bizidunetako filmerik ezagunenetako batean erabili zuten. Zein filmetan? Anastasia kalabaza, kalabaza buru handia, ala kalabaza tripontzia? Anastasia kalabaza. Etzen hori, Anastasia etzen, kalabaza tripontzia zen. Jarrai dezagun! Ondorengo hauen artean zeintzu dira Euskal Herriko unibertso magikoan ditugun iratxo bihurrienetakoak. Galtza gorriak, galtza hondiak, ala galtza txuri gorriak.
Berriro errepikatuko? Bai, 3 aukera daude. Galtza gorriak, galtza hundiak, ala galtza txurigorriak. Bat bota behar dezu? Galtza gorriak. Bai, zuzena, asmatu duzu. Oso ondo. Oain abestitxo bat entzun behar dugu. Entzun abestia. Asto ikusi nuen betaurrekoekin buruen txapelata. Ikurrinarekin, kantzontziloekin, ala gabardinarekin. Gabardinarekin. Bai, hoxe, zuzena. Oso ondo. Ze ondo iten duzun txalo, udane, oso ondo. Duela pare bat aste Txirrimir eta Txiribiton beldurtuta ibili ziren arrasaten zerutik lurrera erori ziren gauza batzuekin. Zer ziren? Meteorituak, sateliteak, ala txorizo bokadilloak. Meteoritoak. Bai, bai. Hoi lehenko astean ikusi zenulako, aurreko astean ikusi zenulako, oso ondo. Bai, alazio da. Beno, jarrai dezagun, Begoña. Aizue, galdera bazuek nola egiten duzuelo? Ez da zuen inguruan giro izango lo egiten olako zurrunkak egiten badituzue behintzat. Aurrak lokartzeko erabiltzen diren abesti ezagunetako batek, Binbili Bonbolo izena du. Entzun dezagun. Akerra non balego, Azkoitian balego, Frantzian balego, ala Kontxintxinan balego. Azkoitin baleo. Ez hori, Frantzian balego da kanta. Jarrai dezagun. Azkeneko galdera zuentzako, mozok. ETB batean bada arratsaldero Gazteei zuzendiriko telebista saio bat. Beraren izenaz galdetuko dizuet. Zein da? KGB, KTM, ala gazte gara gazte eta ez gaude konforme. Ui. KTM. Zuzena. Konturatzen za, Luis nervioso jarri da. Luis, nervioso jarri altzea. Bai. Bazenekin eta ezin gordez da. Bai. Bueno, normala hori gertatzea. Eta zeintzuk dira KTM saio horretako aurkezleak? Xabier Euskitze eta Maialen Iriarte, Andoni Aizpuru eta Nerea Iriarte, ala Xabier Aldanondo eta Ilaski Serrano. Bigarrena nola esan duzu? Bigarrena esan dut Andoni Aizpurua eta Nerea Iriarte. Da, errepikatu gorrez. Bai, aukera dia bat, Xabier Euskitze eta Maialen Iriarte, 2 Andoni Aizpuru eta Nerea Iriarte, eta 3 Xabier Aldanondo eta Ilaski Serrano. Xabier Aldanondo eta Ilaski Serrano? Bai! Piztu argitxo, udane! Piztu argitxo, 3. Iritsi gara ba amaierara, eta ipuinen amaiaren esaldi ezagun bat erabilioi da, Begoña. Ziur aski jakingo duzu. Zein da? Ama begirazazu Leiotik plazara, sar dadila kalabazan eta irten dadila Derioko plazan, ala bukatu da, akabo. Sardedila hori. Sar dadila kalabazan eta irten dadila Derioko plazan. Zuzena, oso ondo. Baizue, bukatu dira galderak eta orain, puntuen kontaketa edo bintzat nota irakurri behar dut. Inigo eta Luisek ongi atera dute. Juan Carlosek eta Udanek ongi. Eta Begoña eta Ilarginek nahikoa, beraz, 2 hiperguraso posible daude. Zatozte Inigo eta Juan Carlos, mila esker Txiribiton, ez zaitut ikusi. Zatozte ona eta gure barre txotxak aterako ditugu. Bakoitzak ban atera behar duzu, Eta hemen jarri. Luzen ateratzen duna, izango da gure gaurko hiperguraso. Bai, ongi? Ba nahi dezuenean. Begiratu lasai. Txiribiton, gaizto zare. Ui, oi txiki xamarra da. Aber, atea beste bat. Bueno! Ziri luze atera du, Juan Carlosek. Beraz, gure gaurko hiperguraso Juan Carlos da, baina supergurasoak dena zareten ez, kostata gainea. Zatozte honea denok. Zatozte. Torre done. Eta orain ekarriko dituzte sariak gure lagunek, Txirrimirri eta Txiribitonek. Beraz, gure gaurko hiperguraso Juan Carlos dugu, eta supergurasoak Begoña eta Inigo. Eta sariak oraintxe
superguraso txartela, Begoña. Oroigarria eta kompaktoa. Edatari. Txiribito honek emango dizu Inigo zuri. Sari berdina, Begoñaren berdinak eta gure gaurko hipergurasoa. Juan Carlos dugu. Oroigarria. Hiperguraso txartela. Eta Urdaibain, Eroskiren eskutik asteburu bat pasatzeko aukera familiarekin batea, bai. Asteburu bat familiarekin batera, ongi pasa dezazuela paraje zoragarri horietan. Minezgar. Bueno, Txiribitonen laguntzakin, zoazte, eskarrik asko etortzeatik, eta ondo segi. Bueno, Mirri, gure gurasoek alde egin dute eta orain zer? Orain. Sosketa. Zozketaren garaia da, hemen dauden guztien artean, merezi dute, gure ikuslegoak merezi du oparioa. Zeinen ederki, Eta zozketa. zozketa egingo dugu, txartelak atera. Sosketa, zeinen ederki. Mirri, baina nola zoaz prosoiekin? Hemen dugu zozketa trastea. Bueno, Zozketa ba, gaioa. zenbakitxoak atera beharko ditugu, Hasiko gera, bai. Denok prest zuen txartelak, ea, hasiko gera, lehen da bizi, bakarrekoarekin, ea. Jantxoa behan dunez, seikin bukatzen diren guztiak. Adi, ea, amarrenekoak, begiratu gabe, bederatzi jantxoa behan du eta. 86an bukatzen da beraz, zenbaki bat. Eta orain, Eta Txiribiton, bakarrik altzatoz gaur ere. eta Mirri non gelditu da. Alde egin duela, baina ez da posible. Tira, Bueno, jarrai jarraituko dezagun, dugu. bai. Etorriko da. Ja. Bata, beraz? 186 da zenbaki bat. Hori duena igo dadeia bizikletaren bila. Bizikletaren bila. 186, bat bederatzi 6. Baina bigarren zozketa egingo dugu, eixia? Lau, gelditu ben, politxe. Ea, beste bat. Bia, beraz, 21 bat, ixiar. 24 ean. Abarkatu 24. 24. Eta ea, 100koa zer den. Adi 24 bukatzen diren guztiak. 500 eta 24. Bost, bi, lau. Koroko umeak hemen dira. Zer? Bakian, psikopatalakoa, kontxo. Errespeto pixka bat, Zer da hemen? Zer da hau? Hauek burutik txotxore indatxaudek, Aizu. Non aurkitu duzu, kalean? Eta ze, alde iten edo? Mirri. Probatzen nahi ninduan bizikleta errebiziora, ITV! Errebisioa ez, Mirri. Ik alde egin eguen nire bizikletekin. Tema hartu duk bizikletakinik, Tira. Errebisioa zure egin beharko dizugu. Tira, mil esker katzagatik, Mirri ez bizikleta batez ere. Googlean egin eta beraiek eraman bizikleta, Tira, hago isilik. Nortzara zu? Amaia. Amaia, eta zu nungoa zara? Azkoitikue. Azkoitiko. Espada gertzen? Ba, disfruta dezazula bizikleta, bale? Eskerrik asko. Ba, hartu bizikleta? Gauza bat egingo dugu, espaldin badago beste zuzketa bat egingo dugu, Eta bezala Mirrirentzat, Adi. Bestela ez da Mirrirentzat izango ez. 7. Orain 7kin bukatzen direnak adi. Azkeneko aukera. 0 patatero. Eta orain adi 100koa, ea 100koa. Bat! Horrek esan nahi du, 107. Zenbaki Mirri horren atorona. jabea, etorri onagora. Kaixo. Kaixo, politxe, nortzara zu? Ane. Han eta zu nungoa zara. Azkoitikoa. Beraz, gertutik gertura eman behar duzu bizikleta, ezta? Bai. Ba, disfruta hau, bai? Eskarrik asko. Zorionak.
Badakizue? Badakizue zergatik ari garen honelako dantza egiten? Txiribiton, baina, mesedez. Fraga dantzan ematen duk. Hori ba, pinguino dantza, antzekoa. Aixue, badakizue zergatik gaben honela dantza egiten, honela jantzita? Eta zergatik ez da egoen gurekin, txirri! Joandako egunean, Donostiako akuariunea joan ginelako bisitari. Eta badakizue putzua hundia dagoela, eta marrazoak eta deretari dagoela antxesta. Badakizue? Eta, txirri, hain balientria txirri, kokildu egin zitzaigun xamurtu, beldurtu zitzaigun, haitxue. Ikusi nahi duzue? Hango pasaditxoa? Orduan, begiak pantailan hiltzatuta hola. Hemen da. Guaz, hemen da. Guaz, Zertarko ekarri dituko bi hauek dena? Amaiketakorako, marrazo otarteko egin. Itxasoaren zarat entzuten da. Eta badakizu ez ere esan didan itxasoa? Mirri eta txiribiton direla orain arte ezagutu dituen bitiporik mozoloenak. Eubalaena, glacialis, bai, glacialis hori zadu, izotz baten izena, otzutza da ona. Hau, euskal zeria edo euskal balea da. Piscina hau zer da, txirritxa hundia, ez da? Hau ez da piztina bat, hau da benetako itxasoa. Munduko piztinarik handiena. Baina mirri txiribiton, gauza bat esan behar dizuen. Nahiz hain handia eta hain ederra izan, itxasoa ezin da zukindu, ezin da kutsatu. Guk botatzen ditugun edozein edari, edozein bizido, edozein janari, horiek denak kutsatu egiten dut itxasoa. Eta txixa egiterik ez da? Txixa ere ez da egin behar. Kutsatzen duen, zikintzen duen guztiak, azkenean itxasoa ondatu egiten. Beraz, gure txixak ez dik zikintzen, gure txixak garbitu egiten. Ba ez, ba ere, ez zikindu itxasoa denontzat da, eta beti garbi eduki behar dut. Ulertzen dure eta txiribiton? Bai, tira ba. Ikusi bat zini ederra den piztina hau. Itxina. Mirri txiribiton. Beira, kanpoan ikusi dugunak, errazen ikusi duguna, benetako itxasoa zen. Hau berriz, akuarium barneko itxasoa da. Txikiagoa, baina hori arrainez beteta. Begira ze polita. Ignaz, eta hemen zaude, mundu osoko itxaso guztietatik ekarrentzako arrainak. Hala da, bai. Bai kantaurikoak, bai pazifikoak, bai atlantikoak. Begira zer. Ara, marrazoa! Manta arraia. Manta arraioa. Begira ze bisimongia. Txibi. Zer? Txibitonek egiterio goxoatera baki dio.
Zer? Hemen barruan putzu honetan sartu nahi dugula. Marrazokin batera, bai. Ni horretaz egin hori eragoztia dago. Hau arrainen esparrua da, ez gurea. Guk hemen kanpotik ikusi beharra daukagu. Baina ez itxasbarnean. Bolio, baina arrai guztiak gure adizkia ditu. Zizibiton bale familikoa du. Mirri, eragozia dago, tekitio. Eragozia ikusiko du. Hor dauden bi senyorita oiei. Zerbait izango zegoen eta ikusiko du nola konbentzitzen ditugun. Txirri, babolio, ator, ligatu egin diagu eta ator. Gustatuko litzedeke, baina katarroa du. Nahiko katarroa. Katarroa daukala. Hau, kaka eginda dago. Beldurraian dago. Beldurrik. Eta gainera ni, txalupa gainean egongo naiz, zuei ezer txarrik gertatu ez zaizuen, eta batez ere, zuen marrazuei ezer txarrik egin ez zaizuen. Tira! Kakati eta koldarra, Zura! Itxas gaiztoan dabilen txalupak isurtzen duen kemenaz. Itxas gaiztoan dabilen txalupak isurtzen duen kemenaz. Jarraizazu zeure bidean, jarraizazu ene laguna. Goizeko printzak nabaitu orduko sentitzen baduzu poza. Goizeko printzak nabaitu orduko sentitzen baduzu poza. Zabazazu zeure bihotza, zabaldu egun berrira. Zabazazu zeure bihotza, zabaldu egun berrira.
beldurra, ez dut beldurri, ni zuek zaintzen egon nahi, Txirri, zer gerta ez gertatzeko. Aixoen, aprobatxo bat egingo dugu, ea Txirri beldurrik duen ala ez, bat bita hiru esatean, atzera begira, Txirri? Deno bat Ni beldurri, arraiei beldurra nik? Ez motel, ez Deno txeko dugu bat bita hiru. Atzera begiratu. Hemen ditugu Mirri eta Txiribiton urpeko arrantzale gorenak. Eskerrik asko, egia esan da, merezi genuen. Kaso, iziar, ze. Urpeko arrantzale gorenak zaretela. Baina eski, ez dago itxasoan marrasorik, pantxitorik, kabusarik, guri kontra ingo digunik. Ni naiz Mirri kapitaina, valentena, alajaina. Bai, hau, Txiribiton, polizon. Morroi on. Eta Txirri? Ui, Txirri. Txiribiton. Txirri, ez dakit, hau sortuko den etortzen, hain lotxagalduta dago eta, baina tira, probatuko dugu, badatorren. Hortarako gokina, sirena moduan deitzea. Jake itxaso kontuetan ari garen. Sirena moduan eta nola egiten da hori? Zuk ez da gizu, sirena moduan deitzen? Nik nola jakingo dut bat naiz sirena eta? Egia esan da, sirena moduan deitzeko, ondo egiteko, titiak aidean egin behar da, Tira, gaurkoz, pasako dugu hori. Pira, zuek ere lagundu, deitu behar da olako doinu sexia jarriz. Txirri! Ea denok? Txirri! Hala, txirri! Hemen da, berriz, txirri denok! Kaixo, Ixiar, kaixo hortxoak. Zer? Sirenak ez daude bakarrik, Olagarroa ere hemen xabok, Kaixo, marrazo. Aizu, Txirri, akuarimian etzinen oso ondo ibili ez da, Bai, noski ondo ibili nintzen. Zergatik diozu hori? Zakipa, laizterka hola iesi aldegin ote zenuen. Hori, normala da. Hori, gidoiak ala eskatzen zurako. Egin nuen, lasterka. Orduan izangoen beldurtutan. Ez, noski, ez. Hori, normala, gidoiagatik esaten dizuet, ze hauek biak, ni itxasuan asko ibilia naiz. Badakizu askotan ibili naiz, eta... Baina, Mirri eta Txiribiton ez dira sekula santan ibili, eta orduan hauei utzi nien gozatzen eta murgiltzen ni gainean gelditu nintzen. Orduan, egin nuan gidoia betetzea gatu. Horixe. Txirri, itxasuan asko ibilitago, ez da? Eta erreketan eta ibaietan? Baita. Baitare, Esate, bakizu segertatu den? Zer? Dola etorri garen nona asko itira? Bai. Kasualidadea, bakizu eguit karlaria ondia baikara? Eta aurkitu dugu hortxe urolan? Bai. Bakizu aurkitu dugun? Zer? Arrai espezie berri bat. Ze arrai espezie berria urolan? Isugarri, beldurgarria menda. Beldurgarriak pirainak espaldin badira. Horixe dama! Pirainuz uroliz. Izugarrizko txikisuak iten omen dizkit. Urolan onela berri ezatekotan eskailuak edo onelako zerbait. Ez, bira. Txiribitonei batxeuskako, txirri, bira. Ba, neri hoiek gainera ez didate beldurrik ematea. Ikusi alduzu zelako zalaparta. Beti horrela ibili behar hauek aizue. Eskerrak badan beste jende bat zalapartarik gabe gauza goxok egin zale dena. Adibidez, guri esan digute Azkoiti inguruan aurrak oso trebeak eta bizkorrak direla. Hala altzarete zuek. Ba ikusten duzu, autoestimarik bintzat ez dute falta. Eta bizkor bila hasi gara eta begira hasi gara eta nortzu topatuko eta hasteko hemen ditugu Desire eta Iñaki Odriozola.
Kaixo, arratsaldeon. Bueno, nik Iñaki lehendik ezagutzen nuen, desirez nuen ezagutzen, ze anaiaren pausuak segika? Bai. Eta zer egin behar diguzue gaurkoan? Abestu. Eta ze abestu behar diguzue? Zuetan iguazenena. Gu biok abestu behar dugu? Ez, arrebakin. Zu eta ni, kantuaren izena. Ba, nengoen bani. Bueno, ba, abestu ezazu eta disfrutau, bai? Ni hor txagunez. Zure harimak ahotsaren bidez sortu du ipuin bat izan gabe idazle. Nere barruan sentitzen dut indarra joateko urrutira eskutik helduta. Zure izaera ikutu eta bertan murgildu, eragozpenik gabe, inoiz ez amaitu arte, denbora igaro ondoren, ulertu dezazu, ni ez naizela ezer ez bazaudezu. Zurekin aldatzea, bizitzaren aroa, sentitu zure alboa. Gure maitasuna izango dainarria, biharko egunia, tristurak aldentzeko. Zure izaera ikutu, eta bertan murgildu, eragozpenik gabe, inoiz ez amaitu arte, denbora igaro ondoren, ulertu dezazu, ni ez naizela ezer ez bazaudezu. Zure izaera ikutu, eta bertan murgildu, eragozpenik gabe, inoiz ez amaitu arte, denbora igaro ondoren, ulertu dezazu, ni ez naizela ezer ez bazaudezu. Eskarrik asko bikote, eseri lasai. Bueno, abesti polita eta ederki egin dute gainera, ez da osan beharrik. Baina badugu beste gonbidaturik ere. Eta okerrez banago, hemen datoz, Luken Etxeberria eta Maria Uria. Kaixo bikote? Nongoak zarete zuek? Zestuarrak. Eta zertara etorri zarete zuek? Txistia kontatzea. Biok bateak kontatuko ituzue, o banaka? Ba, oso ondo entrenauta zaute, batea hitz egiten, Bueno, ba, nahi dezuenean oso txiste politiak direla esan didate, badut entzuteko gogoa, ba, mikroa zuena da, bai? 3 urteko alaba galdatza jo amai. Ama, ni nola etorri nintzen mundura? Zikonek ekarri zizun, da zu eta ama paixen osizin. Da, zure ama, da, asa barruan bila zuen. Esan da jaiotzen natualik izan familia hontan. Egun batian pasau zan Jaimito Elizatikan eta esan zion apaisak. Noiz jun berrezu Eliza, eta oantxe jungona eta zeinak zaituko ait bizikleta eta Espiritu Santuak eta Eliza jun baino lehen inaitaren da. Aitaren izenean amen da. Espiritu Santua bizikleta zaitzen. Oso. Semia galdetze jo amai.
Ama, zehati dekazu entzipa ondila, laizter zurean etxikiteak harrekoet, eta zenek eman dizu, aitak. Aita, ez eman amai emegaio, jan itaituta. Egun batian zian hiru mutil eta errenkan ibiltze zian. Eta batek itezun errenkak goraka. Bestiak beraka eta bestiak arrastaka. Eta egun batian juntzian ondartza eta. Zeuden onduan hiru neska eta esate zuen nik hortikan pasau berdet bata. Santzun bateak. Zuena ez zuena, baina ni pasauko eta. Ondarra berua ziok. Bestiak. Zulua ziudek ondartza hontan. Eta bestiak. Zuluak nitapoko ditut. Eskarrik asko bikote. Eseri zaitezte, txalo handi batekin. Eta orain, beste artista bat etorriko zaio aizue. Eta honek gauza izugarrizko pila egiten ditu. Trebeadak arlo guztietan. Eta izena esaten badizuet, ba, gara jazta. Felipe Murillo! Kaixo, Felipe. Zer moduz? Ondo. Hoi da bibolina jotzea, Ziur naiz Benitok ikusten bazaitu, bere bibolin jole solista bezala hartuko zaitula, Aizu, dena denzuk bibolina bakarrik ez duzu jotzen, eta gaurkoan okerrez banago, abestu ere egin behar duzu. Bai. Ze abestu behar diguzu? Kabaret. Ba, nahi duzunean. Eskarrik asko. Hau da, espektakuloa daukaguna, Ba, espektakulo mota batetik beste batera jo behar dugu. Eta gure mago partikularra zein den ongi asko dakizu ezta? Txan magoa!
Hoi da, barkatu baina ensai hauta zean, Bueno, ze poza, hoi da. Bueno, dakizuten ez, kirola osasungarria dala. Baiez, baino, ez dakit, susma ematit, zebekona ez zeate, kirola ikuste etorri. Ez, zerta etorri geha, ondo pasatzea, parra gehitea, eta magiaren bitartez, txundituta gelitzea. Bai? Adi. Prest, berriro diot, txundituta gelitzeko? Bai, ala ez! Adi, isiltasuna. Kirola garrantzia dauka. Bai, baina magia, ere bai. Bat, bi, eta hiru! Bueno, bai, kirol pixaren dago. Bravo. Bai, utzi txaloa ize, eta harreko neska mutilek azarreten hasi ez den magia. Bueno, magia ingo deu, bai. Zerakat eskutartian? Soka sendo. Osondo. Adi. Magiaren bitartez zagertuko da? Bat, bi, eta hiru. Fuat! Eta desakot. Adi, oain serio. Soka sendo bat. Soka buruaren atzetik pasakoet. Ondo? Argi ikusten da buruaren atzetik da hola? Bai? Oso ondo. Hau, gutxi izango balit? Bueltaso bat emango dio. Eta hau gutxi izango balitz? Korapioa. Nundago gakoa? Nola libratu korapioa? Lefoan, erdin baldin badago. Bat, bi eta hiru zenbatu. Prest! Aurrera! Bat! Bi! Eta hiru! Uau! Eskerrik asko! Benetan, eskerrik asko. Benetan arriskutsua. Bueno, dakizuten ez, magok, beti izan geha, pixa berezia, eta euskaldunok baldin bagara, zer dio, txo. Ez dara nahikoa? Nola ez? Ez dara nahikoa? Soka lepoaren... Txo. Osondo. Urrengo jokua, benetan gogorra izango da. Benetan gogorra, berriro diot. Gazten bat, bihotza, sensible edo aula, baldin badauka. Eskertuko nioke begiak istea. Zeren eta ondoren datorren jokua, benetan gogorra da. Txanek, sok hartuko du, eta gorputzaren zehar pasa. Alde batetik, bestea. Inglesak dioten betzera, in the body. Prest txundituta galitzeko baiala ez! Adi! Soka hartzen dugu, soka sendoa, eta oin bai, denok bat, bi, hiru, eta ondoren Euskal Herriko hitz magikoa. Gaztean atxok, Jo, haide! Prestakuntza, bat! Bi! Eta hiru! Artxila! Mortx! Riau! Ezen edo esane, txundituta dena ozabali. Agi, behitu, adi Euskal Herria, soka gorputzaren erditik. Nola baizera. Buelta mateko. Adi txikito, bat eta bi buelta. Zeta sarratzen ez atera eta etxetikan baitare. Beno, hemen arazo txiki badokagu. Perspektiba edo ikuspuntu arazoa. Zior nago, buelta la ordena manda, gauzak zeharo aldatzen dira, bai? Eta buelta erdia manda, jau! Xalo! Bero! Bat! Soka! Gorputzaren erditik! Eskerrik asko! Soka! Gorputzaren erditik! Eskerrik asko! Bueno, lagunok! Urrengo arte! Agur! Eta ondo pasao! Cariño! Izugarria gure
ez da, denak ahozabalik geratu zarete, baita ni ere. Baina orain beste batzuen txanda da, hirukote baten txanda. Asmatzeko esango banizue? Bai, hoxe, oso ondo esan duzu. Txirri, Mirri eta Txiribitonek abestuko digute, txalo, txistu eta porrustola! Txalo! Txistu! Porrustola! Hei! Txalo! Txistu! Porrustola! Hei! Musikaren erritmo bizian jolas eta bestu dezagun. Zuen laguntzarekin batera, giroa berotuko dugu. Adi mutilak, Adi neskatzak, zuen garaia iritsi da ta. Txalo! Txistu! Porrustola! Hei! Txalo! Txistu! Porrustola! Hei! Kristoren martxa duzue barnean, erritmoa ondo daramazue. Txalos, txistuz eta porrustadas, denok dantza egin ezazue. Adi mutilak, Adi neskatzak, zuen garaia iritsi da ta. Txalo! Txistu! Porrustola! Hei! Txalo! Txistu! Porrustola! Hei! Ezin geldirik egon gaitezke, doinuak eramaten gaitu. Musikaren xoramen honek, zu ere harrapatuko zaitu. Adi mutilak, Adi neskatzak, zuen garaia iritsi da ta. Txalo! Txistu! Porrustola! Hei! Txalo! Txistu! Porrustola! Hei! Buru eskuak hankaketan borra, gorputz osoa geldi ezean. Goiti behera nolako zirrara, sentitzen hasi gara soinean. Adi mutilak, Adi neskatzak, zuen garaia iritsi da ta. Txalo! Txistu! Porrustola! Hei! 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 Txalo! Txistu! Bueno, eskerrik asko kantu zoragarri honegatik, Txirri, Mirri eta Txiribiton, eta baita Felipe, Desire, Luken, Amaia, Maria, eta Iñaki, mi esker lagundu iguzuelako. Eta, aizue, gu bagoaz, barre busa hartuta. Badakizue, heldu den astean ere, mentxu izango gaituzuela. Ondo bizi, aio! Hemen utzita gure adiskideak, hemen hautxo eta gurasoak.